Kaixo, gu Iker, Eneko, Imanol eta Oierrea eta gure proiektua aurkeztea gatoz. 500 gramoko pixua duen objektu bat zorutik 25 zentimetroko alturara jaso behar duzu. Edozein jatorriko indarrez baliatu, baina indarra horrezik. Eta jasotako objektu hori airean mantendu behar du denboraldi labur batean. Baldintzak. A. Ez dago objektua zuzenean heltzerik. Eraikuntza batez baliatu beharko duzu objektua jasotzeko. B. Edozein material erabili izango duzu proiektua burutzeko, baina gutxienez 3 motatakoak. Nagusiki egurra erabili dugu proiektua burutzeko. Horrez gainera, Rigium torlojoak erabili ditugu, tuerkak, erroskadon burnia eta azita. Helburua zen bezala 500 gramo jotzen ditu. Helburua zen bezala erdian jarri bat zaio pixua, erdian. Venga, eutxi. Helburua den bezala 500 gramo jo behar ditu, eta gaina 20